Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, zilindroa eta zilindroaren azalera ikusiko dugu. Ikusten dugunez, zilindroa beste figura geometriko bat da. Kasu honetan, prismaren antzekoa, baina kasu honetan oinarriak zirkularrak dira. Ondorioz ez dago erpinik. Ikusten dugunez, ditugun neurri garrantzitsuak, zilindroaren erradioa eta zilindroaren altuera izango dira. Kasu honetan, zilindroa ebakitzen badugu, bere garapen laua lortuko dugu, eta garapen lauan ikusten direnez, bi oinarri ditugu, eta gero zilindroaren aldea. Kasu honetan, aldea laukizuzen bat izango da. Bere neurria, bi pi r izango da. Kasu honetan zergatik, zirkuluaren perimetroaren luzerakoa delako. Eta bere altuera, zilindroan ematen diguten altuera izango litzateke. Argiago ikusteko, bere azalera kalkulatzeko, kasu honetan aldearen azalera kalkulatu beharko genuke, eta gero bi oinarrien azalerak gehitu beharko genituzke. Argiago ikusteko ariketa bat prestatu dugu. Kasu honetan, gure zilindroaren erradioa 3 izango litzateke, eta bere altuera 5. Bere garapen laua egiten badugu, ikusten dugu, erradioa 3 zentimetro, eta hemen bai, 3 zentimetro. Eta, orain, bere luzera kalkulatu beharko genuke, kasu honetan, bi pi r esan dugu dela, eta bere altuera ezagutzen dugu, 5 dela. Lehenik eta behin, oinarriaren azalera kalkulatuko dugu, hemen ikusten dugunez, 3 zentimetro. Kasu honetan, oinarriaren azalera formula batekin lortzen dugu. Kasu honetan, zirkulo bat denez, zirkuloaren azalera pi r berbi izango litzateke. Gure kasuan, r 3 denez, pi bider 3 berbi. Eta kasu honetan, hau 28,25 zentimetro karratu ematen digu. Orain, aldearen azalera lortu beharko dugu. Kasu horretarako, hurrengo formula erabiliko dugu, aldearen azalera. Kasu honetan, bi bider pi bider r, gure r 3 denez, bider altuera. Kasu honetan, 5. Hau, kalkulagailuan sartzen dugunez, 84,25 zentimetro karratu. Orain, zilindro osoaren azalera lortzeko, aldearen azalera gehi bi aldiz, oinarriaren azalera egin beharko dugu. Zilindroaren azalera. Esan dugunez, bi aldiz egingo diogu oinarriaren azalera, 28,25, eta aldearen azalera gehituko diogu, 84,25. Eta kasu honetan, gure zilindro osoaren azalera, 50,75 zentimetro karratu izango litzateke. Hau izan da guztia, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.